Orain esplikatuko zuet esperimentuan nola egin. Eta materiala behar dira aceite de aloe vera, alkatz bat, alkohola eta pote bat. Taula. Lehenengo beteko egu basoa gutxi gara era, erdia pixka gutxiago. Gero, botako dugu olioa paretaren aurka ez ateratzeko dugu. Que inteligente. Eta azkenik dugu alkohola berdin ez ateratzeko dugu. Ikusten nahi. No, pero iruka pa. Eta orain sartuko dugu alkatza horrela horizontalean eta jarriko dugu alde batera.